Ostegun honetan, azaroak 13, 8:30 erresistentzia deitu dugu. Basauriko lehendakari Agirre kaleko 82. zenbakian. Izan ere, Cerberus putrefundtzak Basauriko bi auzokide kaleratu nahi ditu. Arazo honen jatorria kokatu behar dugu ia 5 urte atzera. Hasiera baten, heldu ziren etxe bizitza honetara ezagun baten bitartez, non? Ahozko kontratu bat egin zuten, alokairu bat ordaintzeko etxe bizitza horrengatik, baina hartu ziren handik 5 hilabetera beraien ezagun honek zuela berririk ematen, hau da, desagertu egin zela. Eta orduan hartu ziren, estafatuak izan zirela. Hala ere, etxe horren jabetza norena zen jakin barik hor jarraitu zuten, eta duela 2 urte inguru edo jaso zuten lehenengo notifikazio bat epaitegitik, esanez, jabetza hori Cerberusena zena eta prozedimendu judizial bat hasiko zela eurak kaleratzeko. Epaiketa hori eman zala gainera euren burua defendatu ezinik, izan ere zuten epaiketa horren inongo berririk jaso, eta epaia hori izan da, etxegabetuak izango direla. Bien bitartean, elkarrizketak izan ditugu ez Cerberusekin zuzenean, baizik eta kontratatu duen bitartekari lanerako Solvia SL Inmobiliariarekin, eta hor gure eskakizunak mahai gaineratu dizkiogu, alde batetik etxegabetzea bertan bera gelditzeko, baina gure helburua alokairu soziala bada ere, kasu hauetan edo gehienetan, justo bi auzokide hauek edo bi kide hauek preseuden alokairu soziala ezen alokairu bat ordaintzeko. Hau da, gaur egungo errealitatera moldatuagoa egon daiteken alokairu bat ordaintzeko. Eta beraien erantzuna beti ezezkoa izan da, eta beraz, beraien ondoria hori da, etxegabetze hau emango dutela, bi auzokide hauek etxegabe utziko dituela, eta behar den biolentzia erabiliko dutela horretarako.